hasi da ikasturte berria, jada udazkenari ongi etorria emango diogu bihar bertan, eta zelan ez, kulturak ere ez du etenik. Horregatik, ostegunero asteko gai kulturalak bilduko ditugu artekale saio berezi honetan. Albisteak, agenda kulturala, zinema estreinaldiak, ona hemen, asteak kulturaren inguruan eman duena. Beldurra eta fantasia, horiek izango dira aurtengo zinemakumeak gara zinema erakustaldiaren gai nagusiak. 22. edizioa da aurtengoa, eta orain arte zinemaldiak ia landu ez dituen generoak hautatu dituzte. Agerraldian aipatu dutenez, azkenaldian genero hau lantzen duten emakume zuzendarien gorakada eman da. Tematika horretan ere, agenda feministan dauden gaiak jorratzea ahalbidetu duelarik. Badauzela zuzendariak, emakume zuzendariak genero hori lantzen ari direnak eta ja ezinezkoa zan aurten dedikatzea genero horreri. Emakumeek zinemagintzen egindako lana ikusgai bilakatzea du helburu zinemaldi honek. Izan ere, aurkezpenean nabarmendu dutenez, oraindik arlo horretan parekidetasunera ailegatzeko bide luzea gelditzen da. Hala, Espainian ekoizten diren film luzeen 108,8% baino ez da emakumeek sortutakoa. Egun eta historian zehar emakume zinemagileek pairatutako ikusezintasunari aurre egiteko beraz, zinemakumeak gara bezalako espazioak ezinbestekoak direla adierazi dute. Luzemetraiak egiten direnetatik bakarrik 105,8% da emakumeek egindako luzemetraiak edo laburmetraiak. Ordun hor naiz eta unibertsitatetan eta lanean egon emakume pilo bat, gero irteten dana eta ikusten dana pantaila handia oso gitzi da. Ordun esfortzua jarri behar genuen hemen bultzatzeko errealitatea dena, baina ez dana ikusten. Aurten, Isa Campo zuzendari gidoilari eta ekoizlea jasoko du Simone de Beauvoir saria. Bere lan ibilbidean, hainbat sari eta izendapen jaso ditu Campok, esaterako Urrezko Maskorra Donostiako zinemaldian, La Próxima Piel edo Los Pasos Dobles filmengatik. Edizio honetan nazioarteko 16 ekoizpen bilduko ditu jaialdiak. Horien artean, Catherine Bigelow zinemagile estatubatuararen Los Viajeros de la Noche edo Ana Asensio antzesle zuzendari eta gidoilari madrildarraren Most Beautiful Island film luzeak. Irailaren 16-23 artean, film laburrak, luzeak, hitzaldiak zein mai inguruak antolatu dituzte, Bilboko BBK aretoan, Azkuna zentroan eta Bilborrok aretoan. Euskal Komikia 1975-2017 erakusketa antolatu dute Bizkaiko Foru Liburutegian Euskal Komikiaren azken 42 urteetako historia ezagutzera emateko asmoz. Kike Infame eta Mikel Begoña ditugu ekimenaren komisarioak. Bigarren honek urriaren 3an arratzaldeko 7etan Euskal Komikiaren inguruko hitzaldia ere emango duelarik. Kike Infame eta Mikel Begoña, erakusketa honen egileak, hasieratik eduki nahi izan zuten genero ikuspegia. Hau da, historian zehar oso erakusketa historikoa da, eta historian zehar emakumeen izenak, lanak eta irudiak egoteko eta elkartzeko. Binetek eta irudiek protagonismo osoa izango dute Aldundiaren areto nagusian. Iraiaren 14an hasi eta urriaren 28ra bitartean. Bizita doakoa izango delarik. Bueno, denboraz etorteko erakusketa da, baina bueno, historikoki planteatuta dago. Bada erakusketa historikoa eta baita ere elebiduna. Eta hortan egileek lortu nahi zuten azan euskal komikigintzaren ikuspegi orokorra emotea. Batetik, gaztelaniaz egindako komikia, komikigintza eta baita ere euskaraz egindakoa. Orduan, oso aukera ona da, paregabea,
batera ikusten dira komikiriak, eta komikiak ikusteaz gain, ba ikusten dira argitaletzen garrantzia, komiki aldizkariak, fanzinak, bai, ezinbestekoak dira euskal komikigintza ondo ulertzeko, oso asmo handiko erakusketa da, eta bai, historikoki programatuta, hamarkada zamarkada doa, eta hamaika komiki. Diktaduraren osteko lau hamarkadetan kokatzen da erakusketa. Aldizkarien gorakada, fanzineen agerpena, egile komikia, atzerretako merkatuetara iristea eta beste hamaika fasetan zehar. Kontatu baino bakizu erakutsi, ze komikiak iruditan kontatzen dira. Bueno, batez be, nik egiten dut honen moduko ibilbide historiko bat, emakumeen izenak, emakumeen lanak eta ekarpenak ikustaraziz. Erakusketa goizeko 10:30etik eguerdiko 14:30etara eta arratsaldeko 4:30etik 7:30etara egongo da ikusgai astelenetik ostiralera. Eta goizeko 10:30etik 13:00etara bitartean larun batetan. Pasaen igandean, Bilboko kafe antzokian Galiziako aize freskoa eta Euskal Herriko berdetasuna batu ziren sitio distinto dokumentalaren aurkezpenean. Migrantes galegos que chega a Euskal Herria, en concreto aquí a marxe esquerda, chegou a remates do século XIX, sobre todo viña a traballar nas minas. Davide Cabaleiro zuzendutako eta Zirriborro eta Pixel Filmsek produzituriko luzemetrai dokumental honetan, Euskal Herrira eta batez ere eskerraldeko industria gaintzara emigratu zuten galiziarren abentura jorratzen da. Hauekin batera, euskaldun eta galiziarren arteko fusioa eman eta bi kulturen arteko harreman berria sortu zen. Se tardaba para venir pues 24 horas. Me acuerdo que mi padre me dio 1000 pesetas de aquellos tiempos. Orain dela 5 urte hasitako proiektu honek, Galiziatik abiatu ziren migrazio mugimendu ezberdinak batzen ditu. Orain dela 150 urte abiatu zen prozesu hau, eta dokumentalean Galiziatik Euskal Herrirako bidea zergaitik hasi zuten jorratzen da, eta nola bide honek bi herrialdeen batzea ekarri duen. Cuando se produjo el fundimento do Prestige, enseguida... Dokumental honetan, hau bizi zutenen testigantza eta hau ikertu dutenen informazioa biltzaz gain, ordutik gaur arte galiziar eta euskaldunen arteko harremana aztertzen da. En ese momento aquello fue un fenómeno increíble, ¿no? De solidaridad y de apoyo, ¿no? Se mezcló el euskera con el galego. ¿Cuándo se xoga pelota aquí? Por un boom bat egon zen, esan bezala, Galiziako belaunaldi berri batek, baita ere Euskal Herrian ikusi zuen nola baiteko izpilua. Galizaz maite mendu nintzen, eta iruditzen zait ez di joan aguratzetik. Elkarrekin goaz, eskutik helduta, eta bide berea eginez. Que eu sentíame felizmente no estranxeiro. É unha vantaxe, de repente, cando andas polo mundo, ir a outro sitio no que te sintes fraternalmente acollido, pero que estás no estranxeiro, que ves que, efectivamente, aquilo é un sitio distinto. Irailaren 15etik urriaren 15era bitarte, Bilbao Commons gunea Santutxu auzoko Carmelo plazan ezarriko da. Ekimen honetan, bilbotarrak izango dira oinarri, eta etorkizuneko hiria nola izango litzatekeen irudikatzea bilatuko dute, auzo proposamenak ikustaraziz. Azken batean ez dugu guk dena asmatu behar,
jarduera eta ekimen asko daude eta eragile asko, ba, oso aktiboak direnak, interesatzen zitzaiguna zan hori azalaratu nunbait, argira eraman, eta beraien proposamenak ere gurea egin eta beraiek gure proiektua berea egin dezatela. Eta horrekin batera programa hau prestatu dugu. Clara Monterok, auzoetan ematen diren ekimen herritarrak ezagutzera ematea garrantzizko zeregina dela adierazi du. Jarduera hau, Anfitron ekimenaren baitan esartzen da, Azkuna Zentroaren eta Inteligentziaz Kolektibaz auzo taldearen lanaren eskutik. Proiektu hau, hiri kolektibo adimenduaren prototipo esperimental bat da, eta esan bezala, ekimena guztiz parte hartzailea izango da. Proiektu hau sortzeko fase ezberdinak eraman dira aurrera, lehenengo fase batean hiriko baliabide adimentsuak aztertu zituzten, eta bigarrenean, orain abiatuko den honetan, baliabide ezberdinak sakabanatzen hasi dira. Mota guztietako ekimenak eramango dira aurrera, tailer, eztabaida, kontzertu edo eta bilkurak besteak beste. Ekimen hauek, uztailean zehar zabaldutako deialdian aurkeztu ziren proposamenak dira, eta ekimen berriak apuntatzeko tartea zabali jarraitzen du. Small Cinemas Conference abiatu da gaur Bilbon. Honetan, tokian tokiko hizkuntzan errotutako eta modu lokalean ulertutako baina audientzia globalari zuzendutako zinema aztertzen da. Small Cinemas Kongresua orain dela 8 urte jaio zen eta lehenengo edizioa Kanadan burutu zen. Ordutik, munduko punta batetik bestera ibili da beti, zinema txikiak interesgunetzat duten akademiko eta zinema profesionalen esku. Aurten, Bilbon burutuko den 8. edizioan, zinema txikien dibertsitatean fijatu nahi izan dugu. Horixe baita, zinema txikien abantaietako bat. Ez dute industria indartsu bat atzean, baina munduko aberastasun kulturala ezin hobeto islatzen dute. Aurten, 100 parte hartzaile baino gehiago hartuko ditugu kongresuan, eta horietatik 80 ponentzia aurkeztuko dute. Jendea, Zelanda Berritik, Kubaitik, Indiatik, Txiletik, eta beste hainbat lekutatik dator. Hiru egune luzatuko da konferentzia hau, eta hainbat gai ezberdin eta islari internazional batuko ditu. Gaurko egunean Margarita Ledo izan da hizketan, dibertsitatea birpentsatzen hitzaldiaren gidaritzapean. Abiatzeko prest daude bertsolari txapelketa nagusiko parte hartzaileak. Izan ere, 4 zikloa igaro ondoren, larunbat honetan hasiko da 17. edizioa. Baigorrin izango da lehen saioa, eta Euskal Herriko herrialde guztietatik igaroko da. Aurtengo berrikuntza, txapelketako saio ezberdinak behen Nafarroatik, Zuberoatik eta Lapurditik igarotzea izanik. Txapelketa nagusia ez da 4 behin egiten den ekimen isolatu bat. Urte luzez eta egunez egun, Euskal Herriko herrialde guztietan bertsolaritza bultzatzen ari garen hainbat eragileren lanaren ondorioa da. Txapelketaren baitan, emakume eta gizonen arteko oreka lortu da. Guztira 14 saio izango dira eta hauetarako 43 bertsolari sailkatu dira. Herrialdeetako txapelketetan sailkaturikoak eta aurreko finaleko finalistak. Saio guztiak arratsaldeko 5 hasiko dira, eta finala 2 saiotan egongo da banaturik, lehena goizeko 11 eta bigarrena arratsaldeko 4:30. 3 fase izango dira, final laurdenak, final aurrekoak eta finala. Final laurdenetan 26 bertsolari arituko dira,
saio bakoitzeko lehena zuzenean zelkatuko da, eta hori ez gain, puntuazioen arabera beste 12 bertsolari pasako dira final aurrekoetara. Final aurrekoetan, finalistak sartzen dira eta 24 bertsolari arituko dira. Final aurrekoak bi fasetan jokatuko dira, eta bi fasen artean puntu gehien lortzen dituzten 7 bertsolariak pasako dira finalera. 8 finalista izango dira finalean, eta final aurrekoetatik zelkatutako 7ak eta Ametsa Artzailuz orain laburteko txapelduna arituko dira. Itzordu nagusia abenduaren 17an izango da. Azken edizioan bezala, Barakaldoko Beken. Sarrerek prezio berezia dute bertsozale elkarteko bazkidentzat, eta jada webgunean daude eskuragarri. Atlantikaldia hasiko da ostegunetan. Errenteriak historikoki itsasoarekin izan duen lotura bultzatzea izango du helburu, musika, artea eta beste hainbat gauza eskaparate bezala izango dituen jaialdiak. Badator Atlantikaldia izeneko jaialdia Errenteriara. Itsas topaleku izango du lelo nagusi bezala urtengoak. Beste hainbat gauzen artean, kultur lehorreratzea proposatu nahi duelarik antolatzaile nagusi den Errenteriako udalak. Honeaino gerturatzen zen, eta horren inguruan sortu zen ideia, bueno, guazen balorian jartzea gure herriaren historia o nundi norakoak eramaten zigun, ez? Itsaso egoteakon. Orduan, bueno, lehenengo urtean eintzian antolatu zian kontzertu pare bat, aktibitateak eragilekin, baina bueno, pixkat zerbait xumeagoa, baina arrakasta eduki zuen. Eta, bueno, ja urrengo legegintzaldian ikusi genuen, apostu egin bartzela. Urtez urte lekua egin du jaialdi honek herrian ez ezik herritik kanpo. Horretan bertako antolatzaile ez aparte, beste hainbat eragileren babesa ezinbesteko ikusi dute udaletik. Pues gezurra dirudi, baina 4 urte pasa dira eta bueno, pues esan dizuan bezala oso pozik gaude, ez? Atlantikaldiak eduki duen harrerarekin, jendearen inplikazioarekin, parte hartzearekin eta bueno, gero eta jende gehiago hurbiltzen da eta bueno, pues hori oso eskertzekoa da bai. Gogoratu behar dugu Oarsoaldea herri ezberdinek osatzen duten bailara dela, baina justo erdian Pasaiako badia dagola. Bere garaian, lehen komentatu dugun bezala, industri gintzan eskualde oso potente bazan, garaioiek pasazian, baino igual hor dugu, hor jarri bar dugu fokoa, baita ez, Pasaiako badiaren inguruan eta ondoko herriek nola gauzatuko dituzten eraldaketak, ez? Eraldaketa ez bakarri kulturala, eraldaketa ekonomiko-soziala. Aurten, guzti hori hartuta, ez? Eta nolabait ikusita pues garai bateko portuetan elkartruke horiek ematen ziala, jendea nazten zala, jendea egoten zala hor itsasotik ea zetorriko lasan zain, ez? Pues kontzeptu hori nolabait irudikatu nahi genuen. Eta horregatik itsas topaleku izena jarri diogu aurtengo edizioari, ez? Eta bueno, horregatik guneek edukiko dute garrantzia alde batetikan eraldatu nahi ditugulako espazioak bai estetikoki eta bai bertan gertatuko denagatik. Eta nolabait espazio horiek beste modu batea ikustarazi, ez? Eta bueno, azken finean lortu nahi deguna da espazio horiek konpartitzea eta jende mota desberdinak bertan topatzea eta disfrutatzea elkarrekin. 10 gune, 70 ekitaldi. Musika, hitzaldiak, gastronomia. Ostegunetik igandea bitartean izango da Errenterian zer bizi itsasondarearen ingurumarian. Pablo Picasso artista ezagunaren Famasiz Dananfonti obra ezaguna ekarri dute Bilboko Artederretako museora. Kuadroa Dora Mar Picassoren bikotekideoia izandakoaren erretratua da eta Banco Santander Fundazioak babesten duen obra gonbidatua programaren baitan aurkeztu da. 1918 urtean margotu zuen Picassok, Espainiako eta Europako gerren testu inguruan, eta garaiko drama historikoaren adierazpentzat jotzen da erretratua.
Obra, datorren urteko otzailera arte egongo da ikusgai, Bilboko Artederretako Museoaren 32. Aretoan. Museora egindako bizita baliatuz, Alicia Koplowitz enpresaburu ezagunaren Omega Capital bilduma ikus daiteke data hauetan baita. Aldi baterako erakusketa urriaren 23 arte egongo da ikusgai, eta izen handiko eta garai desberdinetako hainbat artisten obrak biltzen ditu. Goya eta Picasso espainiarrak, postimpresionismo frantsesaren ikur diren Van Gogh edo Toulouse-Lautrec, Oteiza eta Chillida eskultore euskaldunak, eta mundu mailako beste hainbat artisten obrak osatzen dute Koplowitzen bilduma. Museoko BBK aretoan kokatuta dago, eta prezio eta ordutegi bereziak ezarri ditu museoak, ezohiko erakusketa honi harrera eginez. Bihar eguerdian hasiko dira Aldapako San Fermin edo San Fermin Txikitoren jaiak. Jai giroa nagusi izango da lau egunetan zehar Iruñeko alde zaharrean. Izan ere, naiz eta festa ostiralerekin hasten den, gaur gauean irekiko da auzogunea 8:00. Herria mintza, utzi alboan apitza, bortitza errikintza beharrezkoa, legezkoa, legebi degapen gainetik, gure eskumena. Alde Zaharreko jai batzordeak antolatzen du festa, eta bertara hiriko merkatari, dendari eta tabernariak batu egin dira beste urte batez. Beinak ere kalera aterako dira, hiru hilabeteren ondoren. Gaur bertan udalak iragarri du merkaderesen eraso sexisten aurkako informazio puntua jarriko duela. Jai herrikoien plaza da San Fermin Txikito. Auzogunea izeneko karpan bilduko dira ekitaldi nagusiak, besteak beste, herri bazkariak eta kontzertuak. Bigarren urtez, Hezkuntza Sailaren ondoko parkinean instalatu da jaigunea, Santo Domingoko Aldapan. Antolakuntzak bizilagunekiko bizikidetza errazteko deia egin du. Besteak beste, kaleko soinu ekimenak murriztu dira, Nabarreriako plazatik at zenbait ekimen antolatu eta komun publiko eta zakarrontzi gehiago jarri dira. Polemikarako tartea Peperen prentsa oharrak ekarri du. Ana Beltranen alderdiak ez du ongi ikusten egitarauean aldarriak lekua izatea, eta salatu egin ditu, besteak beste, euskal presoekiko eta Kataluniako erreferendumarekiko elkartasun mezuak. Esan bezala, lau egunez zabalduko da festa. Gaur, txopotea izango da auzogunean. Bihar, txupinazoa botako da Corazonistas plazan, eta larunbatean euskararen aldeko herri krosa abiatuko da 10:30 San Francisco plazatik. Astebururako planik gabe zaude? Kultura agenda erakatu ostean, datozen egunetarako zenbait hitzordu interesgarri hautatu ditugu. Bukatu dira lotxak!
antzerki proposamen batekin hasiko gara. Odei eta lur klasetik ies egiten duten neska eta mutila dira. Besteen gandik ezberdin sentitzen dira. Lurrek lur izan nahi du, odeik odei. Inork esan gabe, nola jokatu behar duten, mutila izategatik futbolean jokatu behar duen, ala neska izategatik printzesak atzegin behar dituen. Topiko sexistekin hautsi nahi duen, aur eta gaztetxoentzako komedia azkarra da futbolariak eta printzesak. Bihar ostirala, Bakion egongo da ikusgai antzeslan hau. Berdineska zein muti, berdina du merezi. Frankismoaren fusilek hil zituzten Lauaseta eta Lorka 36ko gerran. 80 urte igaro ondoren, Jon Maia bertsolariak eta Josu Kamara zuzendariak idazle biak batu dituzte ikuskizun berezi batean. Bata Andaluziako lurretan jaio zen poeta errepublikarra izan zen. Bestea, Euskal Lurretan jaiotako poeta bertzalea. Bi unibertso kulturalen arteko talkak eta lotuneak islatu dituzte bertan. Illa de soja ya está la rosa a perdida. Debako musika bandarekin elkarlanean, irri banda ikuskizuna eskainiko dute Birritz Porrotz eta Mari Mototzek larun bat honetan. Umorea eta musikaz gain, elkartasuna ardaz izango du emanaldi koloretsu honek. Musikariak, dantzariak, dantza irakasleak, bideoegileak eta argazkilariak batu dira, Agus Barandiaranen agindupean korrontzi dantzan ekimena gorpuzteko. 2015ean ondu zuten ikuskizuna, Igor Jebra, Jon Maia eta Oinkari dantza taldeak koreografoek eta korrontzi taldeak, besteak beste. Ordutik Euskal Herriko plazas plaza dabil, Euskal dantza tradizionala eraberrituz. Korrontzi dantzan emanaldia, Dulantziko plazan izango da larun bat honetan. Jimmy Moyes kantautorea eta Gabriel Mesado txelo jolea, Urretxuko Santa Barbara terpetxan ariko irazuzenean irailaren 24 arratzean. Emanaldia giro akustikoetan burutuko da, non Jimmy Moyes musikariak Ladridos de Pájaro diskoa orkestuko duen. The Bushakers taldea Euskal Herrin izango da datozen egunotan. Frantsesak dira eta euren doinuetan rap soul, rhythm and blues, rocka eta funkaren barrena ibiltzen dira grobe handiko arimaz. Irailaren 23an Eibarren izanen dira zuzenean, Koliseo aretoan. Egunotan udazkeneko bestak ospatzen ari dira Lapurdiko Bidarte herrian. Ostiral gauean, Danakil eta Ezean ariko dira zuzenean. Danakil taldea Parisi iritik dator eta musikalki reggae doinua jorratzen ditu. Ezean taldea berriz jarkore melodikoa punk rocka eta giru poperoak lantzen ditu. Aize sekzio indartsu eta koloretsuarekin. An ancient deal we were treating real.
Kanadako Vancouver eriko The Real Mackenzie taldea Euskal Herrian eriko da kontzertu bakarrean. 1972 urtean sortu zen banda eta Eskoziako folk musika herrikoia punk estiloarekin nahazten dute. Celtic punk bezala izendatuz beraien doinuak. Irailaren 22an Gasteizko Jimmy Jazz aretoan eriko dira zuzenean. Emanaldia, The Hiedra talde bizkaitarrak zabalduko du. Saioari amaiera emateko asteongo zinema estreinaldiak dakartzagu. Genero eta tematika anitz egongo dira ikusgai aretoetan bihartik aurrera. They made up thousands of games. He promised her he would never love another. New Yorken bizi da Leo, jatorri poloniarreko etorkin judutarra. Munduan gehien maitatutako emakumea gogoratzen bizi da, bere bizitzako amodioa. Hiriaren beste aldean, Alma, pasioz betetako gaztea, bizitzan lehen aldiz maiteminduko da. Ustez, ez dago inolako loturarik Leo eta Almaren artean, baina 30. hamarkadako Poloniatik gaur egungo Central Parkera, La historia del amor lanak, denboran eta kontinenteetan barrena bidaiatuko du, bi pertsonaien patua batzeko. Nicole Krausen eleberrian oinarritutako filma da. I don't want him to think I'm easy. Love stories never last. Look around you. If you love her, Leo, you must let her go. The Germans are less than 200 miles away. Leo, we will get married. In New York. Promise me. Eine halbe Million jüdischer Menschen, die die Konzentrationslager überlebt haben, befinden sich zurzeit. Bigarren mundu gerraren ostean giratutako komedia da Bye Bye Germany. Kontzentrazio esparruetatik bizirik ateratako pertsona talde baten istorioa kontatzen du filmak. Bakoitzak bere bizipenak eta bere oinazeak ditu, baina Davidek guztiak batu eta negozio txiki bat jarriko du martxan. Alemaniarrei izarak saltzea da euren plana, eta ateratako diruarekin estatu batuetara alde egitea. Ich bin dabei. Vor Ende der Vorstellung. Als Projektionist ist er eine Katastrophe, aber als Verkäufer genial. Mit welchem Trick arbeitet er? Er hat Schuldgefühle bei den Deutschen. Schuldgefühle bei Deutschen? Teilachen ist eine Kunst. Was zählt, ist die Show. Afganistango gatazkan, Pedersen komandanteak erabakia hartu beharko du. Araudi militarra jarraitu, bere gizon eta zibil afganiarrak babestea, edo emaztearekin eta hiru seme alabekin etxera bueltatzea. Filmak hainbat izendapen jaso ditu, esaterako Oscar sarietan, ingelesa ez den hizkuntza batean egindako film onenarena. Edota Europako sinema sarietan, ikuslegoaren sari izendapena. I'm 81 years of age and have almost a billion citizens. I've been in office 62 years, making me the longest serving monarch in history. Have we finished? Abdul Karim, Victoria erreginaren morroi bihurtu zen 1887an. Erreginaren konfiantza bereganatu ostean, bere idazkari pertsonala bilakatu zen, Victoriaren azken urteetan. Erabaki hori ezen ondo ikusi izan errege etxearen barruan. There's a famine in India. Prime Minister, you really are terribly depressing. Yes. Jelly, Your Majesty. I suddenly feel a great deal better. She has requested Mr. Karim be her personal footman. Kingsman zerbitzu sekretuaren kuartel nagusiak erasoa jasaten du. Orduan, Exi eta Merlin agenteak, Estatu Batuetako agentziarekin elkarlanean aritu beharko dira. Mundua suntxitu nahi duen gaizkilaren aurka egiteko. Kingsman sagako bigarren filma da hau. Welcome to Statesman. As your American cousins, we'll be working side by side. Let's get started.